Ateak zabaldu zaizkit. Leku bat eman dit. Munduan esateko. Ni hau naz. Ateak zabaldu zaizkit. Hemen ekartzen duguna da, batez ere, euskerazko bideojokuak, bai, game erauntziatik bentsat hori egiten dugu, eta egiten dugu, probatu ahal izatea euskeraz daren, bai, zaleek euskaratuta, ero profesionalki, ofizialki euskaratutako bideojokuak. Zalek URV-an, edo kontsolatan, edo ordenagailutan. Eta gero baita, rolarietatik izango zen, rol partida batzuk euskeraz. Gainera gaur egiten ari diena, die rol jokoak, euskerazko rol jokoak. Ez euskaratuta daudena, baizik eta ia euskeraz dienak. Etorri gara goiz-goizetik igorretik, eta hasieran egon gara liburuek topetan, baina topegu hau, eta geratu gara hemen, eta zarratu eskuenez oin arrastien etorri gara barriro. Hori da, egon gara hementxe, proetan jolas batzuk, eta asko guzteako maiko jolas bat, oso ondo paseo, izine, jolasa superona, guzteako pilo bat. Gainera, irabazle suertau zaila, ez da? Okile guz teknika batzuk, egon da oso ondo, eta behira hasi dugu azkenean. Pazen egiten horren beste gustatzen zitzaizkizuela olako jokuak edo ez, edo sorpresa izan da? Sorpresa bat izinde. Ez dugu kaki. Nik gure nauen proba bat ikusi, nauen bideo bat olako jolas batena, baina inoz bezito topau. Aiatu duzu, ez da, bideo hori, zer da horrein behar dana? Dekozuz bi espada bat urdine eta bestea gorrie, eta espada urdinega zinbiozuz bloke urdinek apurtu eta gorriegaz bloke gorriek. Eta ondo ibili zarete? Bai, oso ondo. Asko gustatu zait. Azkenean gaztien artean tiroia dauka, hori egisa da, baina nausitza hurbiltzen die pixkat. Eta aurreko urteetan euki izan dugu, jende asko, eta interesantia ikustia, nola jendea gerturatzen da, galdetzen dozku nola lortu leike hau, nola lortzen da euskaratzea, zela egiten die gauza hona, eze joku da hau, eze da bestia, eta interesatzen da, Azkenean beda gauza bat, egunero dekuguna etxea, baina askotan ez duguna kontrolatzen, eta aukera bat daukagu, bertatik bertara jendeak egoteko. Hemen hauntzia da, euskeraz, bideojokuen inguruan, berbain ibili ahal izateko komunitate bat. Bai, da gehiago erabilpena euskeraz egin ahal izateko komunitate bat. Bilakera luzea eduki dago, Guk azkenean sortu dugu beste erakunde batzukin batera eta beste batzun laguntzarekin, baina sortu izan duguna izan da, gamer gela hauek sortu ditugu, jokoteknia, urteroko ekitaldia sortu dugu baita, Game Jama lehenengo aldiz euskaraz egindan Game Jama egin dugu aurten, eta aparte Durangoko azokan beti presente egoten ga, eta leku askotan lan egiten dugu eta pozik gare, gure presentzia handituz doia, eta baita azkenean jendean ezagutza bideojokoak euskaraz disfrutatzeko. 2014tik hona, praktikamente ez egotetik bideojokoak euskaraz, daukagu kristonetako katalogoa 100 jokurekin, eta hori postekoa da. Durango eskaparate bezala, guri oso ondo etortze jaku, ze jende asko esaten, jode, ze eitzen dozu, ze esate, segatik, eta azkenean, emoten dut aukera, bila ez da bilen jende honi, parian topatzeko olako gauza bat, eta galdera batzuk egiteko, Rolaren eta bideojokoak gero rolaren munduan berdina da, kanpoti datorren gauza oso berri bada, beste hizkuntza asko adoptau itzen dabe, eta euskara askotan geratzen da atzean, eta esaten dugu ez da guria, baina ez dugu behar hori, nola egingo dugu euskeraz, eta gurea egin baita. Ze bestela bihurtuko da, guztiz erdalduna dan esparru bat gure bizitza. Eta, hori aldatzen saiatzen da.